Ohore eta privilegio bat da zuen gana jotzea egun berezi honetan, Iruzuloren bigarren urteurrena eta Durangaldeko txistularien eguna ospatzeko. Iruzuloa gure euskal kultur herentzia aberatsa babestu eta sustatzeko daukagun konpromiso sakonaren adierazpen gisa sortu da. Eskerrak emon gura deutzuedaz, ekitaldi hau posible egin dozuen antolatzaile, babesle eta voluntario guztioi. Zuen dedikazioa eta ahalegina benetan inspiratzaileak dira eta lankidetza komunitarioaren boterea erakusten dabe. Gaur, txistuaren musika ospatzeko batu gara. Mendeetan zehar gure kulturaren parte izan dan instrumentu emblematikoa. Melodien bidez, gure sustraiekin bat egin daikegu. Arbasoako oratu eta gure nortasuna etorkizuneko belaunaldiei transmitidu. Egun honetan, euskal musika eta guztietan, era guztietan, babestu eta sustatzeko konpromisoa berresten dugu. Jarrai daigun alkarregaz lanean, gure tradizioek iraundaien eta datozen belaunaldietan aurrera egindaien. Durangoko udalaren izenean, posez betetako eguna opa deutzuet guztioi eta Durangoko eta Durangaldeko herritarrak parte hartzera animatzen dodaz. Batez be horrelako musikariak ez duguzalako eukiten egunero eta beraz, argi dago aukera ezin hobea daukagula. Eta orain bai, zurea da hitza, zuk azaltzeko beto zer egingo zuen. Eskerrik asko, bai. Bueno, lehen adia edo moduen Mireiak, azken baten alkatesak. Eskerrik asko eta etortiarren eta ongitorri. Bueno, kuke eskerrak hon behar dugu lehen gota behin udalai, Durangoko udalai. Beste aldetik San Agustineko kultura radetoko jentiei, beti dozulako presor laguntzeko. Eta beste aldetik Gualbi enpresari, gure babesli da eta eskerrak. Eta, bueno, apu bat estu ingurua emonez, gaur eguneko orkestera gatozen Iruzuloko bigarren edizio honi, lehen gotain zaite egin dugu martxuen. Martxuen, Durangaldeko txistulari elkarteko kidentzako hile berezia da. Azken baten, 78 biderrez, burutu da martxoan Durangaldeko txistularien kontzertu eta eguna. Eta, bueno, horren arira, nahi eguna proba zen txistua berez, guretzako txistua denez, instrumento unibertsala da, instrumento musikal unibertsala. Hainbat lekutan, gauzatu da era ezberdinetan, adibidez, igez, Gonzanamen Zamorako musikari bat, Luis Antonio Pedraza, izin zan Iruzuloko lehenengo dizinua, eta bertan ikusi ginen, inkluso Espainiar estatuan dauzen beste formula batzuk, txistuaren inguruan, formatantzerakoak, eta buat, Iruzulokin nahi duguna puata hori, jentia urbildu arazia probat, txisturan inguruan, hainbat formula gehiago dauzela, eta espresio artistiko ezberdinak, Eta, bueno, esan dugun moduan, martxoan 17an Maiabin, Durangaldeko txistulari egunaren 78. ekitali izango da, eta hor egunien 80 bat musikari egongo gara. Bai txistulari, bai abesbatza, bai metalak, eta bueno, bai gure duguna bat konbitxie pasetie, animatzen dan jentien eta txistu zalei eta musika zalei, egun hori zeinatzeko eta gorretzeko, ongitoriak izango dira bai. Eta, bueno, guke jaizale txistulari taliek, kontzertu honetaz aparte eta Iruzuloko, dizinuak antolatuz gehin, beste hainbat gauza iken dauz Durangaldien. Lehetik bebai, iken duguna jairan parte hartzen dugu bebai, San Faustoko jaietan, bai egun handian, dantza taldi ekin bebai parte hartzen dugu bebai, alatuztetan, karnabaletan, eta bebai Gabonetan. Gabonetan beste kontzertu egiten dugu, gero beste herri batzutan bebai egiten dugu beste kontzertu batzuk bebai, adibidez Matizenan bebai, Abainon, betik, aprobate darugu hori, gara Durangaldeko txistularion apuat ez dakune hori, Durangon dago ezarreta, baina bat jente ez da. Eta bai, hortaz aparte, txistulario be, batzutan soilik ikusten gaituzue, baina, herriko taldeskorekin aritzen gara, ezta? Orfeoiaz eta beste dantza talde batzukin, eta bandiaz, eta, azken baten,
hor, dekogule hor sinergia bat dekogu herrian, nik uste dut oso interesgarria da. Eta, bueno, apurtxo bat, beste puntu bat oso garrantzitsu da, urti darbuz, jaizalen, eta urtietan oin hasi gana ikusten izen da, arrobia eta ari dara sortzen hor. Bartolome Ertxillako musika eskolari esker, hori dugu zorre kontaktu batzuk, eta jente gaztea desente ari da aurreratzen, apu bat jaizalera, eta ondo dau, ez bakarrik txistu akademikoa, baizik eta herriko plazako txistu dinamika hortan, parte hartzen hasi da jentie, eta hori be eskertzeku da, eta gure eskertzi eta horro gauzela esatie be, jente gazte horregaz, ezta? Garrantzitsu da bai, zentzu hortan. Bai, jaizalen beste puntu importante bat transmisioena da. Transmisioen barruen garrantzitsu da gaztiek erakartzie gure taldera. Xabierra esan daia moduen ez dalako akademiko ondo dauz, maila akademiko eta musikal on bat hartzen dabe. Baina garrantzitsu da bai, kalera irtetie, dantzataldiekin, jaizetan, plazan jotie, kontzertutan jotie. Azken intzistue kaleko musika tresna bada, gure kulturan oso errotute da bena, eta transmisioen hori. Transmisioen hori mototxau garrantzia handize. Eta posi gauz, astiro badabe, badagizerako lortzen gaztiek erakartzi, jaizalera. Eta, bota bide, ez da bide konbokazio eta festival iruzulo dekona bota bide, ez da, jentiei urbildu eta jentiei, moti aukera bat, bai akademikoa, bai formula ezberdinako lik izena, kaleko txistua, eta artista ezberdinekin, ukitie kontaktu hori, ezta. Eta, igez esaten moduen, egon zan Luis Antonio Pedraza, Zamamotik etorri zana, eta aurten dekogune da, dekogu Garikoiz, dekogu hemen, berak, esplikazku hobeto, bere lana, baina Garikoiz da txistu panoraman oso ezaguna, zentzu askotan, eta gurekin be lagunduzku, kontzertu den batzutan, handik agertu da, eta lagunduzku. Eta, berak sustraien matxinada deritzen lan berria aurkeztuko osku, eta, bera zestoarra da, musikaria, politikaria ere, eta gaur egun Bilboko udal txistulari taldeko zuzendaria. Iraganean be, Gasteizkoa izanekoa bai, ezta, ikuseten bera, bai. Eta, prestigio handiko talde orkestekin nahitu izen da bai, bakarri moduan, adibidez, Euskadiko, Bilboko, Nafarroako, Madrilgo, Bratislavako, Bartzelonako eta San Petersburgoko orkesta sinfonekin. Eta gero aparte be, Ego Korea eta Libanoko orkesta filarmonikoekin beha ditu da. Beraz, kurrikulun oso aberatza. Sustraien matxina aurkeztuko dizuet, baina aurretik zoriondu nahiko nuke jaizale taldea. Eredu ezin hobea delako herri batean, hiri batean, elkarte batek nola uztartu behar duen, eta ze kanpo begiradaz beste elkarte batzukin, bai hezkuntzan dabiltzanak edo bai difusioan dabiltzanakin nora elkar alimentazuz lana behar den bezala nola egin behar den. Zuk ondo esan duzun bezala, txistuak badauka izugarrizko entzinekotasuna, eta hori bere alde du, baina 21. mendean ezinbestean iragana mantendu eta begirada berri batzuk jorratzea ere garrantzitsua da, ezta? Eta hor jaizalek izugarrizko lan egiten du. Eta udaletxeari animatzen zaitu ustez, hau bigarrengo edizioa da, eta egonkortzea eta behar duten mimoarekin aurrera jarraitzeko laguntza eskaintzea. Nire aldetik beti oso gertu somatu zaitu ustez, horrela da, askotan musikariak batet eta besteren gabiltza, baina denakin ez daukazu harreman berdina eta bagia da. Komponente ezberdinengatik, jaizalekoak oso gertukoa ditut, eta pozik jaso nuan gonbitea, nola ez. Sustraien matxina da, izen berezi horren azpian matxina da artistiko badaukagu, baina azken finean oinarrietan gure musikatik abiatu eta eraldaketa bat proposatzen dugu. Eraldaketa hori Gorka Hermosaren musikarekin da, Gorka Hermosak badauka batzutan esate arresa den baino zaila egia bihurtzen den gauza bat, eta da zigilu propioa. Eta zergaitikan zigilu propioa. Bera kompositorea da, akordijolea da, eta bere influentziak anitzak dira. Badauka musika garaikidetik, klasikotik,
badauka Astor Piazzolatik zerbait, badauka jazzetik, flamenkotik eta euskal musikatik ere bai. Orduan egiten da oso musika originala berea, oso originala, eta bueno, txistuari nola ez, ulertuko dezuten moduan, erronka batzutan konplexua jartzen dizkio, baina bueno, azken finean usten dugu emaitza hau, diska honen emaitza oso berezia dela. Berezia da, neurri batean, gure lagunak edo grabazioan lagun izan ditugun bi musikarik egin zutelako berdina, baino flamenkoarekin. Paco de Luciaren bideideak eta taldekideak izan ziren, Carles Benavent eta Tino Di Geraldo. Orduan, hauei, komentatu genienean ze matxina da geneunkan buruan, ez zuten lehengotik baietz ezan. Bueno, mandaros el material y si eso... Bueno, entzun zuten eta egia esan puntazo bat izan da. Beraiek bizitako hori, flamenkoarekin, orain, txistutako ordiberekin parte hartzea, ez? Hemen bikotean arituko gera, baino, ondo esan duten bezala, hezkuntza importantea da, eta ikasle batzuk ere izango ditugu ilusio handiakin gurekin, eta ni seguru nago, jaialdi polita izango dela, jendea erakarriko aldegu, suposatzen dut pentsatu nahi baietz, eta momentu atsegina seguru pasako degula, eta nire partetik berriro ere eskerrak bai udalari, eta bai elkarteari, jaizaleari. Eskerrik asko. Botatako proposamenari, proposamena jaso eta hemen konpromisoa Iruzulorekin aurrera jarraitzeko horrengoko ekitaldietan bai. Uste dut, argi gelditzen dela zelako sortea daukagun Durangon, jaizale moduko elkarte bat izateaz, eta baita horrelako musikari bikainak entzuteko aukera izateaz. Beraz, nik uste dut bakarrik falta zaigula, hori Durangar guztiak eta Durangaldeko musikazale guztiak animatzera etortzera eta San Agustin betetzera. Eta gero musika eskolako bi ikaslek. Bi abesti joko dabe zeurekin. Eta horrek ikasle, jaizale gatu parte hartzen dabe, eta proposatu genion gaireko itxiri ja posible esan ikasleak motibatzeko eta plazak emateko eurekin jotzea, eta noski ilusio handoiz sartu da bai ikaslik eta gairikoitzek eta bai. Eman dizkitzut pixka bat, hori baino gehiago, Gorka Hermosaren estiloa saiatu naiz azpimarratzen, ze influentzia daukan, baino badaude obra batzuk. Asko Gorkak dauka sinesgarritasuna beak kontatzen dulako noiz zergatik nola osatu zituen obra bakoitzak, orduan bere bidaietan, izenburuak oso agerikoak dira, Palmi, Italiaren botaren puntan dauen hiri batek eskatutako enkargu bat berari, Breme, Paco de Luciari eskainitako Paco obra bat, orduan, aipatutako influentzia guzti horiekin, garaikidea, klasikoa, folklorea, klasikoa, Piazzolla eta euskal musikaren inguruan osatzen da komponente guzti horiekin Gorkak berak bizi du eta berak esplikalatzen du, zergaitik obra bakoitza, noiz eta nola. Karte moden 25 bat urte. Bai, atara kontuek 78. urtea da egiten dana aurten kontzertua, lehendik beste formato baten, euen hori kolektibo hori, Durangaldeko txistuen egina existitzen zain, ja. Berez, osatu eta formalizatu elkarte moduan, ederk esan dauena. Berez, Durangaldien euen ja, dela, asko zainetik seguren nube bai, baina euen ja hor nukleo bat, edo betxe txistulaiak eta eukien hori pertenentzia zentzu hori eukien, ez dakit esan, Durangaldeko ebentzet. Gargun, 50 txistulari barraiz, jaizare. Durangaldekuek eta gero, kanpotik torteakuz Gaztizetik eta beste Bermeotik, beste ere batzutatik Bilbotik, bai, baten bat, urbiltzen dugu gana. Ibiliko gara 50 berrogei txistularien gure jaizaren. Bai. Kuriosu da, zan sortzen dizen hartu emonak. Adibidez, Gazteizko txistulariak indeko hartu emon ondia dugu, bai. Bai, hemen dure Maiebiko eta Berrizko txistulari Gazteizen bizi die, eta haren bidez barramanak egin jure Gazteizeko txistularizekin. Orduan gujoeten gara euren gana, eurek etorten dugu gana. Eta olako sinertzia sortu dugu eta lankidetza egiten dugu beste errizetako txistularizekin eta beste elkarteekin. Bai, hori da.
beste txistulariren batek gure baldin badau, jaizaleren gana, hurbiltzea taldea oraindik handiago egiteko, beti ateak prest, ez? Badakigu hemen Durangon eta Dorongalden, badauela txistu ikasi daben, jotzen ikasi daben txistulari asko, 10 txistulari, batzuk utzita dekienak, beste batzuk aspaldi ikasi eta ez dakit, lotxatzen dien berriro hasten, baina gukati danentzateko guzabalik. Laguntzuko prest gauz berriro musika tresnie berreskuratu deizien, eta formatu askotan joten dugu, bai dantzataldiekin, kale jiratan, orduen mundu guztizentzako, edozein txistularintzako dugu ekintzak parte hartzeko. Bai musika eskolan ikasi eta utzi da bienak, edo aspaldi baten ikasitakuek eta itzi da bienak, danetzara atiesa balideko guz, eta bai, dei bat egiten dugu, urbiltzuko gugana inungo bilur barik, seguru euren gogugaz da gure laguntzigaz lortuko da biela eta kalderi erteti berriro.